ezagutzen ez dena da, leize zola bezain judu, gebrutzan egiten dugu, beraz etxegitzen judu, asmakizunak utzinik, dugun albertuan entzu. Abraham taragirade, ilugiaz fedeguna, Judio harak iristi, eta bangin musulmana, bake xuxen andulea, Irak Abraham errama, ganira libertatia, Siriak eta Palestina, Abraham taragirade. Jonna sieki Ona bioksak Jeżdżagen Jinquenama Maria Duaciakin Apostoliu Shantiekin eta gizaldikuzietan zuadiskide izan dien Shantiekin. Sukaranus apostolier baki evstendeisiet ene bakia emaiten. Beha.
Allez, la deuxième partie. Le second encore, c'est quoi? Qu'est-ce qu'il y a de l'ordre? L'alpha. C'est quoi? C'est quoi? Encore. L'auteur, le compositeur, c'est quoi? Oui. Ça va mieux, toi, hein? On vient ensemble, on va faire un
Maite hori engarez dabilazu bordu goren gainti ikusi baiko zeita bidiratet hori Aroka batetari agur bati guri Honetan bizi esaginuntiko ona Lego biako eguna duten eta lanenaren dira Zari zuri Andre Gaztia gaur ere egina bezira Zure horian jabera goza ez goizegi ere tira Amorioa laginetera libertatian delari Zorion hori bari baduzu eskerak egan jaunari Biak etxekizitzen aruzaz Hende ondan agarreki Egin biziez agari berma Eta agari txeki beti Mostari osuri Andre Gaztia Gauden egina bezira Zure horia jabura goza Ez goizegi edezira Eta lehenlehenik bere
Iga eben atuak bezala, goberniak ez zurezuna bildu gutu. Algeriak izala, Frantziako dugula, eta denen unetan behar begiratu. Eta denen unetan behar begiratu. Gerahia bat zidugu! Felagak da jodia! Algeria francesetik! Elfitria erendia! Zien garaipen edera! Zinez estimatzen dizu! Eganiko ebakia irabazi behar dizu! Algeria Frantzian etxeki behar zunuke! Kontako amaren justegia bat zunuke! Intere Algeria Frantzian etxen ezake Alpopula borrua egon baliz gure alde Ziziala gundialari Adostasunik ezin da sortu Zuzenik gabeko luretik Anatzen